haurdunaldi konstientearekin amaren ovulazioa eta bertan transkribatuko den informazioan eragingo dugu. Ernaldu eta bizitza jasoko duen ovulua toki seguru bilakatzeko. Pentsamendu argi eta helburu zehatzak dituzten umeak erakarriko ditugu, eredurik gabeko izaki askeak. Haurdunaldi konstienteak erditze konstientera bideratzen gaitu. Ama umeak behar dituzten zaintza guztiak asetu eta unea heltzen denean beharrezko duten konfidantza guztia bermatuz. Eskola garaian, aurrek pairatzen dituzten zailtasunei aurre egiteko ezinbestekoa da garapen kognitibo eta sensoriala sendotzea. Haur bakoitzaren beharrak kontuan hartuta, modu holistikoan jorratuko ditugu. Sensoreak piztu, konexio neuronal berriak sortu eta hemisferioak integratzeko mugimendu fisikoei esker garuna birgaituko dugu. Nerabezaroan, aldaketa fisikoak, psikoemozionalak eta sozialak bizi ditugu. Ezinbestekoa da, garai honetan, beharrezko duten laguntza eta babesa eskaintzea. Konfidantza indartu eta etorkizuna pausoz pauso eraikitzen hasteko. Guztion eskubidea da bizitza oparo eta osasuntsuaz gozatzea. Heldutasun faltak, erantzukizunak, bizi xede zein norabide falta izateak gainezka sentiarazi gaitzakete. Egoera hauek sortutako estresak osasuna nahasi eta barne aldaketak sortzen ditu.